Bai, ze ama izen jaiotez da abainarra, Andramarikue. Da orduan, inoz nik entzun da mutikotan kontauta bera. Gerraren poran, izango zen, Durango bombardeak eta izan zenien da. Orduen jente asko katu zeuden ganauak eta joite ziren beste herri batera. Hemen zauen arazoak. Da ez dakit nora joan ziren gutxi gora bera kostaldera edo entzun da mutikotan nolako denporalditxo batera. Durango bombardeaketan zauen da horren arabera. Eta amak berak kontatzea banetzien hori? Ba, unai kontau itxoskun hori. Ni mutikoan nintzela eta entzun da daukat horrelako berzina.